bilduta hostiak. Aduela urte bete, zientifiko karrista batzuei, esperimentua gaizkatera zitzaien eta epidemia zabaldu zen Euskal Herrian. Kristinoa? Kristinoa ari da gure lurra gobernatzen? Zombizi da putre hori. Zombi bat eta bai da eta horrela zekintzak. Kauen dios, zara izura guardatuko zara. Pertsore batek bakarrik atera gaitzak erazunetatik. Ez natu da reu. Agirre! Ieli dantzaria. Partidoak eskua luzatzen dizu Euskadi gobernatzeko aita seme bezala. Tomasek ez du ezer zuen gandi nahi. Bakea nahi badu, bakea izango. Nola? Zure herrian ikusi edo proiektatu nahi duzu? Norbaitek esan dizu puta mierda bat dala, baina lat ere ikusi nahi duzu? Erantzuna baiezkoa baldin bada, idatzi helbide honetara. Katiotxak! Gure elkarteko kideok, filma proiektatzera joango gara, dela kulturetxe, gaztetxe, lantoki edo zure etxeko egongelara. Zure mezuaren zai gaude, guk entzungo zaitugu! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120,